Aita Mari erreskate ontziak 172 pertsona erreskatatu ditu Mediterraneo erdialdean, 294 pertsona salbatu dituen operatibo baten baitan, era berean itsa salbamendu humanitarioak Maltako eta Italiako agintarien ekintza eza eta nazioarteko legedia ez betetzea salatu du. Txalupak Lampedusako hego-mendebaldean zeuden, sar eremuan, non Maltak salbamenduan eta erreskatean erantzunkizun zuzena duen. Maltako eta Erromako koordinazio zentroei berehala eman zitzaien haien egoeraren berri, eta Maltako agintariek erantzunik eman ez zutenez, eta italiarrek esku hartzari uko egin ziotenez, salbamendu txalekoak banatu ziren, eta Aita Marin 172 pertsona ontziratu ziren haien segurtasuna bermatzeko. Gauzak horrela, itsas salbamendu humanitarioak gogorarazi duenez, itsasoko zuzenbideari buruzko nazioarteko hitzarmenaren 98. artikuluak ibaiertzeko estatuek salbamendu zerbitzu egokia izateko eta itsas segurtasuna bermatzen duten inguruko estatuekin lankidetzan aritzeko betebeharra ezartzen du. Itsas bilaketa eta salbamenduari buruzko 1979ko nazioarteko hitzarmena ere aipatu du, non 10. eta 11. artikuluetan estatuen artean laguntza eta koordinazioa emateko betebeharra ezartzen den, baita solaskap hitzarmena ere. Ez behar batetik bizirik atera direnek laguntza jasotzeko jarraibideak ezartzen ditu honek, haien nazionalitatea, egoera juridikoa edo aurkitu diren inguruabarrak edo zein direla ere. Eguerdion guztioi 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea, gaurkoan errefuxiatuak izpide. Grezian dagoen Lesbos uhartetik igarobide humanitario bat sortzeko eskatu die ongietorri errefuxiatuak elkarteak, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako agintariei bisatu humanitarioak jaulkiz, korridore italiarraren ereduari jarraituz. Halaber, aldi baterako babes araubidea eta bizileku baimenak aldarrekatu ditu Ukrainako inbasioaren ondoren erakundeek egin zuten bezala. Ongietorriko 7 aktivista Lesbosen egon gara, bertan ikusitakoa salatu nahi dugu modu batean, eta gaur aukeratu dugu, 21, atzo izan zen errefuxiatuen nazioarteko eguna, baina errefuxiatuak jarraitzen dute saiatzen iristen, bai gaur, bai bihar, eta azkenean gero eta bide zailagoak aurkitzen dituzte beraien bidean. Gizartarloko beste gai batzuei helduta berriz, Eusko Jaurlaritzako Berdintasun, Justizia eta Gizarte Politiken sailburu Nerea Melgosak zaharretxeak arautzeko dekretua moldatzeko agindua onartu zuen joan den astean, eta Euskal Herria Bilduk dekretu berri horren inguruko balorazioa egin du Eusko Legebiltzarrean. Bestak beste zera salatu du Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako zaharretxeek Espainiako estatukoek baino baldintza okerragoak izango dituztela adi. Egoitzetako egoera ez da jasangarria eta atzean geratzen ari gara, eta oraindik atzerago geratzea planteatzen zaigu bide berri honekin. Guk uste dugu adostu egin behar dugula adinekoen egoitza eredu berria. Egoitzetan eskaini nahi den zaintza eredua zein den, nola zaindu nahi ditugun handaudenak, nola egai dugun bizitzea eta nola albidetuko dugun bere bizitza proiektuak garatzea egoitzetan dauden personek. Adostu behar dugun nork zaintzen duen eta nola, ze baldintzak material behar diren horretarako. Hitz egin beharko da ratioak ezartzeko formulataz, zentro horietan behar diren perfil profesionaletaz, eta hitz egin behar dugu kudeaketa ereduari buruz, gure ustez adinekoan zaintzarekin negozio egitea ez baita zilean. Eta zaintza arlotik hezkuntza arlora, Opus Deiren eskola segregatzaile bati ituna kentzeko prozesua geldiarazi du Nafarroako auzitegiak. Mira Baies Elredin ikastetxearen batxilergoko ituna bertan behera utzi zuen hezkuntza departamentuak ikasleak sexuaren arabera bereizteagatik. Ordea, Nafarroako auzitegi nagusiak uste du erabaki horrek konpondu ezinezko kaltea eragin diezaiokela eskolari.
Nafarroako berriekin jarraiki politikarlora salto, azkenean presioak emaitza eman dio Geroa Bairi. Nafarroako gobernua osatzeko negoziazioen barruan PSNek bilera batera deituak zituen atzo Geroa Bai eta Zurekin Nafarroa, baina aurreko astean egin bezala Geroa Bai ez zen bertaratu. Hala PSNeko eta Zurekin Nafarroako ordezkarien arteko bilkurak ordubete pasa iraun zuen eta Geroa Bairen hutsuneak bere ganatu zuen komunikabideen arreta. Geroa Baik bigarren aldiz egin zuen protesta horrela, adierazteko sozialistek ez dutela hitzemandako bilkura egin haiekin eta ondorioz ez dutela aurrera egin nahi sozialistek azaldu aurretik zer gobernu mota osatu nahi duten. Azkenean PSN kontzat jodun Geroa Bairekin astelena baino lehen biltzea eta mesfiati bada ere Zurekin Nafarroa kontzezio hori egiteko prest azaldu zen. Entendemos que el Partido Socialista va a tener una reunión bilateral, llamará para tener una reunión bilateral con Geroa Bai, pero eso sí, y hay que dejarlo claro, para dialogar, para negociar, pero en ningún caso para acordar, porque en ese acuerdo tiene que haber los 21 votos que son necesarios para la conformación de ese gobierno. Bizkaira salto Nadia Namesomali izango da Bermeoko alkatean, Asier Larraurik dimisioa eman eta gero badi. Nadia Namesomali, EH Bilduko ordezkaria izango da Bermeoko alkatean, koalizioak eta Gusan plataformak akordioa lortu ondoren. Izan ere, aginte makila hartu eta gutxira dimisio eman zuen Asier Larrauri Bermeoko EH Bilduko zerrendaburuak. Dimisioa aurkeztu ostean, bi alderdiek erabaki dute koalizio abertzaleko zerrendan bigarrenak alkatea izatea. Akordioa betikotuko dute ostiraleko udalbatzan. Oharbidez, akordio horrekin pozik agertu dira EH Bildu eta Gusan. Izan ere, proiektu politiko amankomun bat martxan jarriko dute, bermeotarren behar izanei erantzun emateko, eta Bermeo feministagoa, parte hartzailagoa, anitzagoa, justuagoa eta jasangarriagoa lortzeko hain zuen ere. Eta helburu horiek guztiak lortzeko talde prestatua dutela adierazi dute. EAJak irabazi zituen Bermeoko udal hauteskundeak 8 zinegotzi erdietzita. EH Bilduk 5 lortu zituen eta Gusan plataforma independenteak 4. Baina udal gobernua osatu dute koalizioak eta herri plataformak. Hala, Nadia Namesomali izango da alkate eta Xabier Ortuzar alkate orde. Bestetik Bizkaiko batzar nagusien eraketa burutu da, Gernikako juntetxean beste behin ere Ana Otadui jeltzaleak hartu du presidente karguan, beraz ez da ezustekorik izan. Bizkaiko batzar nagusien 2023-2027 agintaldiaren eraketa eginda Gernikako batzaretxean. Beste behin ere Ana Otadui jeltzaleak hartu du presidente kargua. Ez da beraz ezustekorik izan. Votos a favor de la candidatura de doña Ana Otadui Viteri 34, votos en blanco 17. Queda proclamada pues presidenta de esta Cámara doña Ana Otadui Viteri. Hala, Bizkaiko batzar nagusietan legegintzaldi berria abiatu dute. Foru hauteskundetan aukeratuak izan ziren 51 ordezkariei euren alkietara joateko deia eginez hasi dute saioa. Batzar nagusitako mahaiko presidentzia eskuratzeko gehiengo absolutua behar da lehendabiziko bozketan, eta hori lortu du eta huik. Ondoren presidente ordeak izendatzeko beste bozketa bat egin da, eta Begoña Gil, PSeko eta Idoia Muruaga EH Bilduko ordezkariak hautatu dituzte. Kaso horietan, boto gehien izan dituzten 2 pertsonak izendatu dira.
Hau da, idazkaritzak izendatzeko ere formula berdina erabili da. Behin betiko maila osatutakoan amaitutzat eman da lehendabiziko saioa Bizkaian. Baina handik eta ordubetera bigarren saio bat egingo da bateraezintasun batzordea aukeratzeko eta diputatu orokorra izendatzeko saiorako deialdia egingo da. Arabatik datozen azken berriei erreparatzeko berriz, Nerea Garzia dugu kameraren beste aldean Gasteiztik. Eguerdion, Nerea. Zakite zuen zuterik badaukadan, ea eguerdion ere ez zaitut entzuten oraingoz, ikusten duzuk ni baietz. Tira, aipatzea bazen nola PSek eta EAJ gobernu akordioa hitzartu duten Gasteizko udalean eta lanean ari dira dagoeneko burutu duten lehenengo bete beharra saiak banatzea izan da. Horren arabera aurreko legealdiko antolaketa nabarmen aldatu da, badaukagu bideo bat horixe azaltzeko. PSek eta EAJak Gasteizko udalerako gobernu akordioa hitzartu dute 2023-2027 legealdirako. Aurrera egiten jarraitu ahal izango dugu. Udalek funtsezkoa duten zerbait bermatzearekin batera. Hiri plural batek halako baita gure Gasteiz merezi dituen egonkortasuna eta gobernu zorrotza. Indarrak batzen baditugu, aurrera egingo dugu eta azkarrago egingo dugu. PSek bihar lokudeatuko ditu. Alde batetik alkatetzaren ogasunaren, giza baliabideen eta kirol eta osasunaren arloak kudeatuko du. Bertan lau sail jasotzen dira alkatetza, harreman instituzionalak eta berdintasuna, ogasuna, giza baliabideak eta kirola, osasuna eta garapenerako lankidetza. Bigarren arloak hiri eredua, ingurumena eta ekonomia sustapena kudeatuko ditu. Eta horren baitan bi udaltzail izango dira. Hiri eredua etxebizitza, garbitasuna eta ingurumena eta ekonomia sustapena, enplegua, merkataritza eta turismoa. EAJak berriz beste bi arlo zuzenduko ditu. Pertsonei zuzendutako zerbitzuak eta zaintzak eta administrazioaren modernizazioa eta espazio publikoaren hobekuntza. Lehenengoan sartuta daude gizarte politikak, segurtasuna eta kultura eta hezkuntza sailak. Bigarrenean aldiz espazio publikoa eta auzoak, administrazioaren modernizazioa eta gobernu irekia. Bestalde, Jose Antonio Susok Araba Buru Batzarreko presidenteak Radio Vitorian egindako elkarrizketan adierazi du Gorka Urtaranentzat eta alderdiarentzat onena izan zela hark Gasteizko alkategai gisa ez jarraitzea. Era berean azaldu du EAJaren eta PPren artean ez dagoela eskutuko plan bat. Azkenik, Araba Buru Batzarreko presidenteak 2016tik iragarri du 2025aren hasieran kargua uzteko borondatea duela. Antzera, Gasteizko udaleko gobernu batzordea osatu dute ere. Maider Etxebarriak Gasteizko alkateak alkatetzaren dekretua sinatu du alkate ordeak izendatzeko. Beatriz Artolazabal jeltzalea izango da lehenengo alkate ordea. Adi. Ordea, Arabako Foru Aldundiko hauteskundeetan EAJak lortu zituen boto gehien eta Euskal Herria Bildu bigarren indarra izan da. Orain Alderdi Sobiranistaren aldungaiak Eba López de Arroyabek iragarri du aldun nagusi izateko hautagaitza aurkeztuko duela.
ahaldun nagusirako nire hautagaitza aurkeztea erabaki dugu. Arduraz eta lurraldearekiko konpromisoz. Botoa eman diguzuenei erantzuteko, baina baita ere gainerako guztiei. Hori bai, humiltasunez eta eguneroko lanarekin. Sinetsita gaudelako Arabaren norabidea aldaketaren eragile nagusia EH Bildu dela. Gau garela gobernuko alternatiba bakarrak orain zein etorkizunean ere. Hauteskundeen ondorenak ala ekonomia arlora salto, Lasarte Oreako Michelinen lantegian egun erabakigarria dute gaurkoa, zuzendaritzak joan den asteartean ituna berritzeko egindako proposamena onartu edo ez bozkatuko baitute. Lantegiko 500 beharginek Gasteizen berriz Michelineko gehiengo sindikalak eta zuzendaritzak lan hitzarmena sinatu dute dagoeneko. Hala ere gutxiengo sindikalak elkarretaratzea egin du hartu duten erabakia salatzeko, izan ere Gasteizen egindako erreferendumean proposamena ezen onartu. Nerea Garziak azalduko digu. LAB, ELA, CGT eta ESK sindikatuek salatu dutenez, sinatu duten lan hitzarmenak ez du jasotzen langileek bozkatu zutena. Hala ere, beste lantegietan emaitza bestelakoa izan zen eta erreferendumak estatuko lantegi guztietako emaitzak batera zenbatzen dituenez, hitzarmenak aurrera egin du. Elkarretaratzearen helburu nagusia da zuzendaritzak eta gehiengo sindikalak onartuko duten lan hitzarmenaren ukatzea, kaleratzea. Sindikatuek diotenez lan hitzarmenak ez du jasotzen Gasteizko langileek bozkatu zutena. Izan ere, pasadeen astean egindako erreferendumean Arabako lantegian etzen onartu zuzendaritzaren azken proposamena. Plantillako 2000 beharginek hitzarmenaren kontra bozkatu zuten. Hala ere, gainontzeko lantegietan emaitza bestelakoa izan zen. Almeria, Valladolid eta Aranda de Duero udalerrietako lantegiek proposamena babestu zuten. Eta erreferendumak estatuko lantegi guztietako emaitzak batera zenbatzen dituenez, hitzarmen proposamenak aurrera egin du. Gauzak horrela, gutxiengo sindikalak salatu nahi du azken erabakia. Azpimarratzen duenez, lan hitzarmen horretan soldata egoerak ez ditu KPIa kontuan hartzen. Aldarrikatzen ari gara batez ere sinatuko duten sindikatuei esatea Gasteizko langileriak ezetz esan zuela enpresaren ofertari. KPI lotuta dagoen igoera bat, ez dakit, orain egin dute KPI-arekin lotuta, baina jarri dute muga, eta bakarrik 2% heltzen da muga hori. Bestalde, Lasarte Oreako Michelineko lantegian, ostegun honetan erreferenduma dute. Asteartean zuzendaritzak proposamen berria egin zuen, eta enpresa batzordeari adierazi zion ostiralera arte zuela erantzun bat emateko. Egun osoa izango dute lantegiko 500 langilek bozkatzeko. Sindikatuek ez dute jakinarazi zer bozkatuko duten, ELA izan ezik. ELAk adierazi duenez proposamenaren aurka azalduko da. Eta ekonomiaren arloko gaiekin jarraiki, Gipuzkoako enpresak urte hasieran baino baikorrago daude orain, baina zalantzak ez dituzte guztiz usatu eta tentuz begiratzen diote urtearen bigarren erdiari. Izan ere, konjuntura ekonomikoa espero baino hobea izan da orain arte, baina inflazioari aurre egiteko hartutako neurriek moteldu egin dute hazkundea. Horrek kezka eragin du enpresen artean, eragina izan dezakeelako negozioen jardueran eta eskarietan. Horixe ondorioztatu du Gipuzkoako merkataritza ganberak lurraldeko enpresen artean egindako inkesta batean. Ia 400 enpresek parte hartu dute hazkundearen galdeketan. Horietatik 24% uste dute urte hasieran esperotako fakturazioa hobetuko dutela eta erdiek erantzun dute aurre ikusitakoari eutsiko diotela. Emaitzak urtarrileko inkestan jasotakoaren antzekoak badira ere, hobekuntza txiki bat nabari da. Aurre ikuspen ezkorra zutenen kopuru
kopurua 5 puntu apaldu delako. Urtarrilean, enpresen 21% espero zuten, beren negozioaren datuak jaitsi egingo zirela, baina orain 16% dute iritzi hori. Bazkundeak nabarmendu du tentu sartu beharreko datua dela hala ere. Sektoreka bada alderik, herritarren eguneroko kontsumari lotutako alorretan ezkorragoak baitira industrian baino esaterako. Gipuzkoako enpresek iragarri zuten 2023a ziurgabetasunaren urtea izango zela, eta hala berretsi dute Bazkundearen inkestaren emaitzek ere. Aurreikuspenak onak badiraren urte hasieran espero baino gutxiago haziko direla, ikusi baita azterketak neurtutako parametroetan. Turismoari helduta urtengo udan ere goranzko joerari eutsiko diote Gipuzkoako hotelek okupazioa 85% eta 90% artekoa izan da ekaineko lehen 3 asteotan, eta aurreikusten dute portzentaje horiek izango dituztela uztailean eta abuztuan ere. Ekaitza eta kaskabarra albiste bihurtu dira egunotan berriro ere, eta hondamendi naturala deklaratzeko eskatuko dute ekaitza kalte egin dien Lapurdiko herriek, eren egun 5 eta 6 zentimetro inguruko diametroa zuen kaskabarra erori zen Lapurdiko zenbait herritan, eta laborariek ekoizpenaren parte bat edo dena galdu dute. Hala hondamendi naturala deklaratzeko asmoa agertu dute, eta deiki egin diete desmasiak izan dituztenei, beren aseguruei eta herriko etxei jasandakoaren berri emateko. Urte bat joan da Nafarroan inoizko suterik handienak gertatu zirenetik, herritarrek hala ere, atzo gertatu izan balira bezala oroitzen dituzte. 50 udalerri ebakuatu behar izan zituzten sutengatik, eta suak 15.000 hektarea kiskali zituen Nafarroako erdialde eta herriberan, gogora ekarrezagun. Urtebete pasada Nafarroak inoizko suterik bortitzenak bizi izan zituenetik. Suteek Nafarroako erdialde eta herribera gogor kolpatu zuten. Iparretik egora 50 udalerri ebakuatu behar izan zituzten. Horien artean, Legarda, Obano, Setxauri, Girgillano edo Unseko San Martin. Suak 15.000 hektaria suntsitu zituen Nafarroan. Urte bete beranduago eta akatsetatik ikasia, herritarrek garbiketa lanak egiten dituzte auzolanean, eta gainera Nafarroako gobernuak uzta biltzeko temperatura alerta ezarri du. Uzta biltze makinen txinpartak garren sorburu izan ez daitezen. Unseko San Martingo bizilagunak unkituta oraindik iazko suteak ekarri dizkigute gogora. Momentu hortan, beldurra handia ikusten duzu. Dena, ez bete eta ez da ezer ikusten, leku guztietatik zua dator, eta beldurra handia, eta orduan guztiok antolatu genuen, traktorak ateraz, mangerak. Saiatu ginen, zuak itzaltzen, zuaitzaileak laguntzen, etxeak arriskuan zeuden. Eta, klaro, etxe bat izutan hasten doa da, dena jarraian daudenez, arriskoa zegoen etxe asko erretxeko, orduan, klaro. Herrigoraren laguntzaz eta herrian antolatu dituzten auzolanez, errazagoa izan da, sutearen orbana goxatzea.
Orain ordea kultur arloan murgilduko gara, izan ere kameraren beste aldean dugu Koldo Otamendi, musika zuzenean saioko aurkezlean. Eguerdion, Koldo. Eguerdion, Karol. Tira, ostegunero legez zita dugu gaurkoan ere pantailen aurrean, gaueko 10:00 musika zuzenean saioa ikusteko, norekin topatuko gara gaurkoan? Alaxe da, gaurko gure protagonista Olaia Intziarte musikari izango da. Gainera, Olaia Intziarte bera musikari gaztea izan arren musika egitasmoan hitzetan aritu izan da azken urte hauetan, zer dakigu bere ibilbideaz? Bai, aipatu bezala musikari gaztea da, baina bidean hainbat gauza egindakoa. Nik urteak atzera Pleure taldean ezagutu nuen, kantari ibiltzen zen Pleure taldean, 2 disko grabatu zituen banda horrekin, eta gero ikusi izan dut beste hainbat musikarien ondoan, ala nola Iker Laurobaren taldean, Joseba Tapiarekin, Txika Sobresalto, eta beste hainbat egitasmoetan. Orain da egunan, non bere bakarkako lehen diskoa kaleratu duen, eta bere izenpean aritzen den agertokietan, Olaia Intziarte izenpean. Saioko irudiak ikusten gabiltza hor, Koldo, nun ibilizarete grabatzen? Euskal Herri osoa zeharkatzen dugu, musika zuzenean telebista saioarekin, eta zorti izan genuen, Oronoz herrira juteko, bertan egin genuen zita Olaiarekin, bertan bizi da bera, eta bertan aritu ginen luze eta zabal bere musikabideaz, eta batez ere argitaratu berri duen disko berri honetaz. Aipatu zuelen ere, nola orain badabilen bere bakarkako bidea garatzen, disko berria badu eskuen artean, tira zer dakar honek? Lehen diskoa du, debuteko diskoa, eta bertan esan daiteke sartu dituela orain artean egin dituen kantaren bilduma bat o lagin bat, ez? Diskoa anitza da, musikalki parametro ezberdinetan ibiltzen den diskoa da, badira pasarte akustikoak, badira rock kantuak, pop kantuak, eta bestelako elektronikareko gertutasun bat ere hainbat kantuetan, beraz esan daiteke orain artean egin duena bilduela disko honetan, ez? Horretik diot disko anitza eta askotarikoa dela ritmo aldetik, eta erakusten du Olaiaren potentziala arlo ezberdinetan bere ahotsaren bidez kantu guztiei lotura bat emateko, ez? Eta dena egin du lehengo lepotikan burua izenpean. Gainera, kolaborazioz betea ere bat obra hau, ez da? Alaxe da, azken garaian ugaria dira diskoetan dauden kolaborazioak, ez? Gaur egun diskogintzak bizi duen iraultzaren ondorioz, diskoak ja ez dira disko bezala kaleratzen, baizik eta aurretik ja hasten dira singleak, bideoak eta bestelako kantuak azaltzen, diskoa bera azaldu baino lehen, eta kasu askotan kolaborazioak lankidetza nagusi dira diskoetan. Olaiaren diskonetan ere badira 4 kolaborazio garrantzitsu, beste batzuk ere egon daitezkeen arren, eta esaterako kantu batean Petirekin abesten du, beste kantu batean Lain taldeko Kristina eta Leirerekin, eta gainera Joseba Tapiarekin, eta bestetik Ola Salvadorrekin ere B-klasekoa bideoa zabaldu zuen, eta Oferekin ere kolaborazio bat egin du. Musikalki oso anitza denak ikusten duzuen bezala, badira mitikoak, Tapia Opeti bezalakoak, Leire Letu eta Kristina ere musika egintzan ditu ziren urteak atzera, baina oraindik jende gaztea da, eta bestetik Ofe, gaur egun musika urbanoa, kaleko musika deitzen den hildorretan, Euskal Herrian nahiko puntan dagoen abeslari bat. Eta bukatze aldera, Koldo, izango dugu aurki holtza gainean Olaia Intziarte ikusteko aukerarik? Neguan areto txikietan aritu izan da nagusiki kontzertuak eskaintzen, Kafe Antzokian jo zuen, Dabadaban eta bestelako aretoetan. Gero ere Zeit bezalako festivaletan ere aritu zen, Gatiburen kontzertua zabaldu zuen, eta aurrera begira baditu zeinbait hitzordu, asteburu honetan esaterako bitan arituko da zuzenean, ostiralez Arizkun Rock jaialdian arituko da, eta larun batean Leioako San Juan jaien egitearen barnean. Beraz, 2 hitzordu nagusi horiek aurrera begira, eta kontzertu gehiago jakiteko, sareetan begiratzea besterik ez dago, Instagram sarean, askera biltzen duen sare bat da, informaziorako, eta bertan topatu dezakegu Olaia Intziarteren hurrengo pausoen zuzenekoak. Datok apuntatuta informazionekin hemen utzi behar dugu konexioa, Koldo, eskerrik asko gurekin tartetxo hau konpartitzearen, adi izango gara gauez, beraz, hurrengora arte. Eskerrik asko zuei.
Eta horrela iritsi da gurean gaur magazinaren lehen atalaren bukaera eguneko elkarrizketa nagusiari bide emateko, beraz ez zaitezte urruti joan, laster baikara bueltan. Ez dut inoiz ukatuko zer den onaino ekarri nauena. Ez dut inoiz atzen duko nor zen hain gerutzan ninduena. Ostatu zar baten txokoetan denetatik ikusten hazia Aukeratu ahal izango banu xutia izan nintzen nere zaldia Denak begira daudela ikisilik elitzen denaren elegantziaz Armairua erropa inunaz betea dut eta aurpegia xuria Sorora jautsi dira beleak eta nizarura begira Azken hor duan balitzatia nori ireki pentsatzen ari naiz Arrastaka arrakasta irinak sobran ta falta duzuen mamia Ferraturiko antzarek liberatu egin dituzte zure zaldia Deus ez dute baino zegoxo hartu dute libertadia Deus ez dut baino ez didazu berriz giltakin itxiko batia Badakionak badakin iaz ditzake honetan sartuko ez derran azteko ez baliz Bazterran azteko ez Bada, 12:00 pasata iritsi zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako hemen dugu gurekin Ainara Pazaola, elako ingurumeneko arduraduna, ondo etorri, gurera. Eta gaur izango dugu izpide, orain gutxi argitaratu zuen txosten bat, non Euskal Herriko trantsizio ekosozialaren norabidea jasotzen den, bere orokorrean ala ere konta iguzu zertara datorren txostena, edo zer da jasotzen duena? Txosten honek egiten du pixkat gaur egun ikusten dugun egoeraren diagnostiko bat eta proposamen batzuk planteatzen ditugu, oinarri nagusi batzuetan zentratuta eta oinarriak dira alde batetik ekonomia birkokatzea, energia trantsizio justu bat egitea, baita ere industri sektorearen trantsizio ekologiko bat egitea eta baita ere bizitzak erdigunean jartzea. Baina egia da, geroz eta gehiago entzuten dugula ez, krisi ekosoziala bera, transizio ekosoziala egiteko beharra, zertaz gabiltza baina hitz egiten horixe ez, ekosozialarekin lotutako krisiaz gabiltzanean? Egia da krisi multzo bat, ez da krisi ekologikoa bakarrik, edo klima krisi bat bakarrik, badaukagu krisi sozial bat, ekonomia ere badago krisi batean, aldaketa konstantetan, krisi demokratiko bat ere badaukagu. Orduan, bada pixkat krisi ezberdinak uztartzen dituen edo krisi ezberdinak pairatzen ari garen momentu bat, eta horregatik esaten dugu dela krisi ekosoziala, ez? Torren irten bidearen bila edo gabiltza nahian behintzat. Ez, bainera aipatu ez nola ardatz ezberdinak barne biltzen dituen honek, beraz proposamenak ere ez, txostenean hainbat arlotan kokatuak badira. Hala ere ez, orokorretik biratuta argazkia zein dugu Euskal Herrian?
Nik uste dut, mundu mailako krisi egoera batean gaudela, eta hemen gertatzen dena, beste hainbat lekutan ere gertatzen dena. Bakarrik, hemen baditugula berezitasun batzuk, guk lan honetan esan dizudan bezala, hemengo ekonomia eta gizartearen argazki bat atera nahi izan dugu, pixkat hemengo alternatibak, edo hemen behar ditugun alternatibak bilatu nahian, baina mundu mailako egoera bati aurre egiten ari gara, eta horrek bere komplikazioa dauka, ez da inerresa leku txiki batean gertatzen dena edo gure koiunturan bakarrik gure esku dagoena edo aldatzea, mundu mailan dagoena ez dago gure esku nahiko genukeen bezala, orduan horrek beste komplikazio bat gehitzen dio egoera honi. Gainera, txosten abiatuta ez, bai agertzen direla, hainbat premisa ez, katastrofea ere etorri aldela gure buruetara. Alaxe da, katastrofikoa da egoera edo katastrofe baten aurrean bagaude? Guk atera dugun argazkiaren ondorioa edo, atera duguna ondorio nagusia edo, ez dakit katastrofea den, baina bai ipini dugu gure ekonomia zaurituta edo dagoela nahiko larri zaurituta. Baina da, pixka diagnostikotik ateratzen ditugun ondorioak. Diagnostiko honek esaten duena da, gure ekonomiaren funtzionamentua badagoela menpekotasun handi bati lotuta. Alde batetik, kanpotik ekartzen den energia fosilaren menpeko gara, kanpotik ekartzen diren materialen menpeko gara, material horiek oso urriak dira munduan, oso arraroak, gero eta zailagoa da ateratzea, baita ere menpeko gara gure esku ez dagoen globalizazio edo mundu mailako ekonomi funtzionamentuaren menpeko ez dago gure esku bakarrik. Orduan, ikusten duguna da gure ekonomiak gaur egun daukagun testu inguruan oso ahula dela. Beste lekuetan gertatzen denaren peskizan gaudelako, ez delako hemen bakarrik antolatzen dena. Gainera horrek eragiten duena da baita ere izugarrizko mugikortasuna behar izatea. Ez eta azken aldean pandemia dela, gerra bat dela, ikusi dugu nola ez garen bat ere buru jabe gure ekonomian. Eta hori da pixkat, hortik atera dugun esaldia da pixkat, zaurituta gaudela ez daukagulako ekonomia, guk nahi dugun bezala antolatzerik baldin eta ez baldin badugu hor guztiz eraldatzen. Esperantza puntu bat ere badauka txostenak. Bai, ez beraz naiz eta egoera kezkagarria baden badaude aukerak honi buelta emateko. Bai, guk abiapuntu bezala hartzen dugu diagnostikoa, hau da, egoera hau da, baina gu ere ez gara beti egoera honetan egon. Orain eraman gaitu azken urtetan hartu diren erabakia, batez ere globalizazioaren prozesuak eta izugarrizko energia beharrak eta material beharrak dituzten sektoreak garatzea, nazioartekotasun edo nazioartera joan behar hori, esportaziora bideratuta. Erabaki guzti horiek eraman gaituzte egoera hontara, baina beste modu batera ere funtzionatu dugu. Zenbat eta urte gehiago atzera egin, funtzionatzeko modu ezberdinagoa zen. Eta guk pixkat ekonomiaren birkokapenera edo berriz ere gure lurraldera jartu hori ekartzea eta ahalik eta gertuenarekin funtzionatzea da egiten dugun edo guk proposatzen ditugun neurrien abiapuntua, ez? Pixkat diagnostiko katastrofista horretatik edo abiapuntu hartuta, ona ekonomia ekarri eta hemen funtzionatzearen proposamena egiten dugu. Zentzu horretan aldarri nagusia bada sakoneko eraldaketa bat, proposamenak aipatu dituzu, zentzu dira ardatz nagusiak hor? Hor ardatz nagusiak dira alde batetik energiari loturikoak eta materialei loturikoak, hor aurreikusten da egon daitekeela azken 2 urtetan edo izan diren energia eta material krisi gehiago. Orduan, pixkat horrei erantzun emateko gu planteatzen duguna da energia fosilak alde batera utzi eta berriztagarriekin ahalik eta gehien funtzionatu ahal izatea, eta material birziklagarriekin eta funtzionatu ahal izatea. Hau da, ekonomia edo industrian batez ere baliabide horiek behar diren lekuetan trantsizio bat egin ahal izatea, birkokapenarekin batera pixkat dibertsifikazioan, ez? Orain,
oso zentratuta dago sektore gutxi batzuetan eta beti esportazioari begira, ez? Orduan hori da puntu nagusietako bat, ekonomiaren birkokapena eta energia berriztagarriak, baina gero arlo sozialean ere baditugu hainbat proposamen bizitzak erdigunean jarri eta pixkat bizi baldintzak ere hobetzearenak trantsizioa ekologikoa eta soziala izan behar delako, ez? Baditu hor hainbat bide. Bai, ez beraz, hortik eragita litzateke agian lehenbiziko pausoa edo zeinek du gehien bat honen ardura? Bueno, ardura edo egin beharrak behintzat denok ditugu. Egia da, erabaki batzuk hartu direla norabide hau hartu denean, eta hori badago borondate politikoari lotuta alde batetik, baina badago ere bai hor interes ekonomiko bat edo botere ekonomiko bat bere kalkuluen arabera mugitzen dituena ariak, ate birakariak aipatzen baldin baditugu, badakigu bai enpresa energetikoetan eta baita enpresa handietan ere politikariak eta enpresa buruak alde batean daude egun batean, hurrengoan bestean, eta beraiek dira hor erabakiak hartu edo erabakiak bultzatzen dituztenak, baina guk ere mobilizazioaren bidez, guk sindikatu garenean uste dugu kalean ere borrokoari egin beharra daukagula, eta aldarrikapen horiek egin behar ditugula, jendeak ere ikus dezan badaudela alternatiba batzuk egoera honi buelta emateko, eta beti berdinak ez sufritzeko. Bai, ez, azken urte hauetan, ez, halako krisiari aurre egiteko gobernuetatik eta antzekoetatik badabiltzala hainbat neurri aurrera eramaten, ez, hala ere uste duzue erronka honi, ez, arduradun hauek prest daudela heltzeko? Ez, beraiek hartzen dituzten erabakiak argi dago beraien interes propioetara eta ezkutuan dauden edo ja dagoeneko nahiko ezagunak ditugun interes horietara bideratuta daudela. Borondate politikorik ez dugu ikusten. Guk nahi dugun trantsizio edo eraldaketa sakoneko hori egiteko. Makillajea pixkat, bai, ez, ematen da, promesak egiten dira, CO2 isurketen inguruko neurriak eta horrelako kontuak, ez? Baina egun seinalatuak direnean, argazkiak, baina berez oinarrian dauden aldaketak ez daude prest aldaketa horiek egitera, edo ez daude prest beraien botere esparru hori inoren eskustera, ez? Ez, beraz, nolabait laburbiltzearren gaur egun aipatzen direnez Green Deal politika horiek benetako problemei ez diete aterabiderik eskaintzen. Ez, egia da Green Deal eta horrelako proposamenak Europar mailan eta egiten direnak, gero estatuetara eta hemengo administrazioetara ere ekartzen direnak, urtetxo batzuk dira proposamen hauek egiten ari direnak, eta adierazle batzuk neurtuz gero ikusten dugu hauek aipatzen eta hasi zirenetik eta orain arte aldaketarik ez dela apenas ikusten. Nik uste eta adierazgarriena dela CO2 isurketak edo berotegi efektuko gas isurketak, ez? Duela 10 hamarkada bat baino isurketa maila altuagoak ditugu. Eta badirudi, azken hamarkadetan, klima aldaketa denon ahotan dagoela, gobernuen erabakiguneetan ere oso kontuan hartzen direla, badaude klima aldaketa legeak, eta horrelako gauza pila bat, baina gero egoera adierazleekin eta datuekin aztertzen baldin badugu, gero eta energia fosil gehiago erabiltzen da, gero eta emisio gehiago daude, gero eta biodibertsitate galera handiagoa daukagu, eta badirudi errealitatea alde batetik doala eta politikak bestetik, ez dute inongo antzekotasunik errealitateak eta politikek. Bai, ez, gurean orain politika aipatu duzula, ez, egia da, justu, ez, hauteskundeen milaka zurrunbilotan sartuta bagaudela, eta bestak beste gurean, ez, industriaz ere entzun dugu asko hitz egiten, egia da zerbitzuak eta industria badirela ekonomiaren zentro importantenetariko batzuk, Euskal Herrian desindustrializazioa hitz egiten hasi dira hainbat dagoeneko, nola erreparatzen diozue afera honi? Bueno, diagnostiko hau egin genuenean, hasiera batean, pentsatzen da beti, industriak baduela ingurumen ikuspuntu batetik behintzat gure alorrean, badaukala pixu berezi bat, bai kutsaduran, bai hondakinak sortzerakoan, edo emisioen inguruan, ez?
eta tertziarizazio prozesuak edo zerbitzuek pixu gehiago izateak, badirudi ekologikoago edo egiten gaituela, edo kalte gutxiago egiten dugula. Eta sektore aztertzen hasten baldin bagara, konturatu gara, eta hau guretzat ez da berria agian, baina begibistan geratu zaiguna da, bai zerbitzu sektoreak eta baita industriak ere, izugarrizko eragina daukatela ingurumenean, klima aldaketan eta krisi ekologikoan. Zergatik, gaur egun gure zerbitzu sektore nagusiak alde batetik logistika, eta beste alde batetik nazioarteko merkatuak direlako, merkataritza. Eta horrek izugarrizko mugikortasuna eskatzen du, mugikortasuna petroleoan daukagu oinarrituta, eta horrek eramaten gaitu industriak egiten dituen kalte guzti horiek zerbitzu sektore horietan ere ematera. Orduan, bai sektore bai eta bai bestea trantsizio horren beharrezkotasun horren adierazle garbiak dira. Justu gaude gure ekonomiak lan egiten du, kalte gehien edo ingurumen ikuspuntu batetik, kalte gehien egiten dituen sektoreetan. Eta zentzu horretan beraz ez, zuen proposamena nondik joango litzateke ez, industriarekin lotuta agian batez ere? Industriarekin lotuta, guk momentu honetan, diagnostiko hau eta proposamen hauek egin ondoren, ikusten dugu beharra sektore irtenbideak bilatzekoa. Hau da, ez da berdin industria sektore bat emisio asko dituena, edo industria sektore bat, hondakin asko sortzen dituena. Orduan, pixkaz, industri barruan dauden sektore hoiei bakoitzari bere irtenbidea eman behar zaio, baina beti ere trantsizio ekologiko horretan, ez? Uste dugu dibertsifikatu behar dela jarduera, ezin garela sektore gutxi batzuetan zentratu, hor ikerketa lan handiak egin behar dira, diseinu lanak, egiten duguna agian utzi behar da egitea eta beste modu batera egin, edo beste gauza batzuk egin, adibidez autogintzan azken urteetan osoiko da entzutea ez bakarri sindikatu edo eragile sozial edo ekologisten ahoti, baizik eta enpresa buru beraiek esaten dute trantsizio bat beharrezkoa dela, ez delako posible gaur egun bezala jarraitzea. Eta hor, kotxe elektrikoaren alternatiba eskaintzen dute, nahiko zalantza handiak jartzen ditugu guk, mugikortasunaren irtenbide bezala kotxe elektrikoa denik, Baina egia da, sektore batzuetan ikusten dela ja trantsizio horren behar handia eta gauzak oso ezberdin egiteko behar. Orduan, sektore egin beharko dira aldaketa horiek eta orokorrean industrian egin beharko dira gauzak bestera batera eta beste gauza berri batzuk ere egin beharko dira funtzionatu edo funtzionatzen segitu alizateko. Zero egia da ez, talako eraldaketa handiez hitz egitean ez, jendea asustatu edo ere egiten dela ez, ea alako trantsizioek, nolako arriskuak dakartzan ez, pertsonen bizitzetan, izan ez dakit industriarekin lotuta agian ez, lanpostuen murrizketa dela edo zerrak pilatzeko gaitasuna apaldu, hori nola da benetan? Egia da, sektore baten birmoldaketa bat egiten denean, hor, enpleguak sufritu dezakela galera bat, aldatuko diren, edo gutxituko diren, edo murriztuko diren sektore horietan. Baina egia da, trantsizio honetan, beste sektore batzuk ere gehiago garatuko direla, edo sektore berri batzuk sortuko direla, eta horrek esan nahi du enplegua ere sortuko dela. Kontua da, enplegua baten sektore batzutan desagertu eta bestean sortzeaz gain, lana bera ere banatu behar dela, aberastasunaren banaketa bat eman behar da, lanaldiaren murrizketa bat lana banatzeko, eta trantsizio honetan enpleguari dagokionez ere, langile klaseak ere, trantsizio justu bat izan dezan. Bai ez, eta sektorez gabiltzara ez, elikagaietara begirada jarri eta kasunetan ere ez, indartzeko beharra nabarmentzen duzu txostenean besteak beste, zein da egoera? Egia da geroz eta gehiago hitz egiten dela, eta entzuten dugu agian ez, nekazaritzarekin lotuta, beltzaintzarekin lotuta, eredua ere ez, badabilela agortzen, hemen zein da argazkia? Bai, eredua bera oso industriala da, bai Euskal Autonomia Erkidegoan eta baita Nafarroan. Nafarroan lehen sektoreak pixu handiagoa dauka, baina da agroindustriari lotutako sektorea da, oso industrializatuta dago. Horrek eragiten duen kaltea da, gainontzeko ekonomian eragiten duen berdina, ze funtzionatzeko modua berdina da, esportazioa bideratuta dago, hondakina asko, kimiko asko, kutsadura asko, orduan, eraldaketa beharra arrazoi berdinengatik eman behar da, baina
elikadurari loturiko sektoreak badauka beste puntu bat, agian beste industria batzuk ez dutena da. Eta da, pertsonek beharrezkoa dutela egunero jatea. Eta orduan, eskubide gisa edo oinarrizko behar gisa defendatu behar den sektorea da. Ez da beste sektore batzuk bezala. Horregatik guk elikadura sektorerako eskatzen duguna da, elikadura burujabetza garatzea eta gainera egitea eredu agroekologiko batean. Horrek ekarriko digun onurak, alde batetik da, eskatzen dugun ekonomiaren birkokapen hori, mundu mailan ez funtzionatzea eta mugikortasuna eta energia fosilen erabilera hori asko murriztea. Eta eskatzen dugun energia kontsumo murrizketa hori sektore horretan izugarri izan daiteke. Beraz, lortzen ditugun aldaketa hauekin lortzen duguna onura bakarrik da. Hau da, sektorea gehiago garatu, enplegu gehiago sortua. Eredu agroekologikoan enpleguak askoz ere duinagoak dira agroindustrian dauden enplegu prekarioak baino. Elikadura osasuntsu bat izango litzateke. Ingurumen babesa bermatuko genuke. Elikadura burujabetza eta justu sektore hau birkokatzeak onura ikaragarri ekarriko lituzke. Egia da azken urteetan gailendu diren ereduak makrotik asko badutela, gero egia da heltzen badabiltzala aldi berean hainbat neurri, ez dakit makroetxaldeak esaterako txikiagoak izan daitezen eta hori litzateke bidea adibidez? Bai, egia da herri honetan zorionez eredu hori ez da guztiz agortu. Oraindik egia da geratzen diren baserriak edo etxaldeak txikiak dira, oso egoera prekarioan daude, baina ereduak existitzen du. Eta gainera, badago jakintza hori, oso sektore berezia da, badago belaunaldiz belaunaldi pasatzen joan den jakintza bat, eta hori oraindik existitzen da. Eta gainera, sektore horretan dihardutenak prest daude jende berri hartzeko, badaude hor neurri berezi batzuk hartu daitezkeenak, lur sailak babestu, eredu industrial alde batera utzi eta agroekologikoan zentratu alizateko, gazteen sarrera, eta egia da, existitzen den sektore bat dela, eredua dela, eta hori indartu behar dela makroetxaldeen eredua ezin daiteke izan gure eredua. Kaltea besterik ez ditu ekartzen. Ez, kasu honetan agian aurretik ere aipatzen zenuen bezala, baliabide falta eta ardurak hartzaren falta nabarmentzen da berriz ere. Bai, orain momentuan bultzatzen den eredua, ez bakarrik nekazaritzan, orokorrean da, mundu mailako merkatuan funtzionatzeko eredua, bilatzen den bakarra da, negozioak, hartzen diren neurriak, negozioak, bai energiaren sektorean, bai nekazaritzan, makroetxaldetan, negozio handiak laguntzea, eta ez pertsonak eta gizarteak behar dituen beharrak asetzea. Hor dago pixkat, bakoitzaren ikuspuntua edo bakoitzaren apustua nun dagoen, eta gu alde batean gaude eta erabakiak hartzen dituztenak beste batean daude argi dago. Baina besteak beste ere tarteka hasieran energia aipatu dugu, egia da krisi klimatikoarekin, trantsizio ekosozialaz gabiltzanean, lehenbiziko gauza edo geroz eta ezagunago egiten zaiguna badela energia bera, nondik atera behar dugu, nola eman aldaketa, kasu honetan zein argazki ikusten duzu egun gurean, egia da azken urteetan prentsan esaterako, eolikoekin lotutako hainbat eta hainbat albiste ikusi ditugu, ez dakit, arriskutsua baden alako trataera bat, ez? Bai, egia da eztabaidaren puntu bat bakarrik dela hori, baina energiari dagokion eztabaida oso zabala da. Hasita energia bera sektore privatizatu bat dela eta oso gutxiren esku dagoen sektore bat dela. Izanik pertsonentzako oinarrizko behar bat. Horregatik guk proposamenetako bat da sektorea bera publifikatzea. Pertsonen beharrak asetzeko jarduerak publikoak izan beharko lirateke eta justizia irizpide batekin funtzionatu beharko lukete eta ez negozioaren ikuspuntutik ez, eta nik uste dut energia sektorean sufritzen ari garen guzti hau
hori izan behar dela eztabaidaren abiapuntua. Gero eztabaidatu beharko da zenbat energia kontsumitzen dugun, zenbat kontsumitu beharko genukeen, zen murrizketa eman behar diren, energia berriztagarriak beharrezkoak dira, bai, baina energia berriztagarriak ekoizten baditugu fosilen ekoizpena ere desagertu beharko da, hor inok ez dio heltzen. Ari gara esaten energia berriztagarri gehiago behar dugu, instalazio gehiago behar dira, baina inork ez du aipatzen energia fosilarekin funtzionatzen duten Boroako zentrala edo Bilboko portuan dagoena edo Kastejonen daudenak, hoien itxiera inork ez du aipatzen, bakarrik aipatzen da energia berriztagarri gehiago ekoiztea, ez hor, badago eztabaidan abaniku oso handi bat, eta azken aldian eztabaida batez ere medioetan zentratu da instalazio handi hauen kokapenaren inguruan, eta hortara iritsi aurretik sektorea bera eta sistema berak eraldaketa izugarri bat eman behar du. Ez horre aipatzen zen ez, proposaren nagusia edo bintzat bidea badela publikotasuna ere erronka badirudi oso saia egiten dela ez, egungo panorama ikusita ja mueltatzen gara ez, berriz ere nola egin edo zein beharko luke izan lehengo pausua eta azaten zenuen bezala ez, norden alde bakoitzean. Egia da, sektore bat dela privatizatu zena 80. hamarkadan, baina horren aurretik sektore publiko bat zen, funtzionatzen zuen eta jendearen beharrak asetzeko zegoen sektore bat zen, eta horretara bueltatu beharko ginateke. Borondatea dago, ez noski. Elkarrizketa osoan ari gara berriz ere berdinera bueltatzen, ez? Borondate politikoa ez da pertsonen beharrak aztertu eta hori erantzun bat ematea, erantzun justu bat ematea. Politika guztiak azken aldian gutxi batzuen negozioak bermatzeko egiten ari dira, eta hau gertatzen da hainbat kontutan energian, hau gertatu da Europar funtsaken hori eman, hau gertatu da Osakidetzaren krisian, eta hau gertatu da beste hainbat sektoretan. Azkenean politika guztien norabidea hori izaten ari da, baina publifikazioarena izan behar da borroka bat, egin behar dena eta benetan lortu behar dena. Ze horrek bakarrik bermatuko du pertsonen energia eskubidea bermatzea eta justiziaz egitea. Orduan, gu jarraitzen dugu aldarrikapen horrekin, eta ez da hemen esaten dugun gauza bat. Badago nazioarte maila sindikatu sare bat, energiaren publifikazioaren inguruan lanean ari dena. Mundu mailako eztabaida da, ze globalizazioaren garaian, mundu mailan, politika denak norabide berean doaz, baina kaleko aldarrikapenak ere denok antzeko norabidean goaz. Ez da hemengo eztabaida bat bakarrik, leku askotan ematen da eta lortzen ari da adibidez herri maila edo eskualde mailako komunitate energetikoak sortzea administrazio publikoaren partaidetzarekin, eta hor badaude alternatiba txikiak, baina egia da sektoren publifikazioa izan behar dela azken helburua gai honetan. Eta planteamendu hau ez, kokatze aldera denbora nolabait esateko ez, eta aipatu dituzun guztiak aintzat hartuta zer litzateke epe luzera begirako proposamena? Bai, egia da horrelako eraldaketa bat ezin daitekela urte batean edo bostean edo 10ean eman, Urrengo hamarkadetarako proposamen bada, edo urrengo hamarkadetan egin beharreko prozesu bat da. Eta zorionez gaur egun oso zaila ikusten den prozesua izan da ere, hamarkada asko edo hamarkada batzuetarako bidea izan da, prozesua bera garrantzitsua da. Gaur egun hau defendatzen dugunak agian ez gara horren beste izango, baina urrengo urteetan joan behar gara kontzientziazio maila hori irabazten, eta horretarako ezinbestekoa da egiten den diagnosi hori ere ezagutaraztea, zein da daukagun egoera eta zein da gizarteak dituen beharrak. Eta pixkat bide hori eginez, prozesuan bertan, agian lorpen txikiak izango dira, baina pertsonak beharrezkoak ditugun gauza horiek lortzen joaten baldin bagara, trantsizio hori egiten joango gara. Guk ez badugu egiten egingo dute beste interes ekonomiko batzuek dituztenak, eta hori okerrago izango da. Beraz, bukatze aldera inara ikusten duzu gizartea prestalako erronka, podoloari heltzeko? Nik uste dut gero eta diskurtso zabalduagoa dela trantsizioaren beharra. Gero, galdera zailagoa da erantzuteko zenolakoa izan behar den trantsizioa, baina guk uste dugu gizartea gutxienez informatu egon behar dela, gero
prest egon alizateko. Orduan, lehenengo pausur izan behar da, pixkat egoera honen sozializazioa eta alternatibak badaudela azaltzea eta borroka hori egitea. Eta zenbat eta lorpen handiagoa izan hortan, jendearen prestutasuna, nik uste dut, gehitzen joango dela. Azkenean bakoitzaren bizi baldintzak eta bizi kalitatea dago jokuan. Beste enpresa handien irabaziak guri azkenean egunerokotasunean ez digute inongo onurarik ekartzen, beraientzako bakarrik dira. Orduan guk gure borrokak egiten ditugu gure bizi baldintzak eta gure bizi kalitatea bermatzeko eta hori justiziarekin egiteko. Behintzat eskerrak bide horretan badela nor dagoeneko. Eta hortxe zuek baita ere eta honekin esatea, horixe ni eskerra Ainara gurekin tartetxoa konpartitzearen jarraituko ditugu gertutik datozen pausuak eta besterik gabe hurrengora arte. Zuri aukera ematearren. Eta orain jarraian eguneko solasaldiarekin multatuko gara. Lan guzti honi deitu diot erori beharraina. Eta, egia da, erori beharraina datza bizitzak edo bizitzan zehar ibiltzearekin prozesu guztiak, ez dakarren guztia. Dela, altxatu, erori, ibili, altxatu, erori eta hori. Erori beharraina, ibili beharraina eta berriz altxatu edo berpiztu beharraina. Eta, jeisteko eta erortzeko denbora egon da, galera pertsonalak eta horrelako gauzak eta pixka bat bai hortikan hasi egin dela diska edo guztia. Lumatxoa gara, 6 dantzariz osatutako taldetxo bat, eta gara Iker, Tania, Izadi, Naia, Daina, Tani, eta ezagutu ginen Alaitzeko eszenikoa egiten, batxillergoa. Hernando naiz eta berriki Bela izeneko musika proiektua aurkeztu dut. Zerua irabazi da atera dudan lehenbiziko abestia, bideoklip batekin batera, eta bideoklip hori Hamaika Telebistako bizi musika saioan ikusteko aukera daukazue, beraz sartu bertan eta gozatu. Aio! Zertan buruak biratu kaletik pasatzean zeru airabazi nahi dut naiz ez jakin zer den hori errezatzen ere ikasiko nuke hori eskatzeko nik baino ez du inork ulertzen Bryce Dallas Howard, Black Mirror mundu guztiago xatze arre
ordu bata pasata iritsi da eguneko solasaldiari heltzeko unea, horretarako hemen ditu talbo banatan, Maialen Ferreira eta Ibon Meñika, onde etorri. Eta gaurko honetan hasiko gara hitz egiten zahar egoitzez. Izan ere iragan astean oker ez banabil berdintasun eta justizia sozialen sailburutzak onartu egin zuen zahar egoitzen dekretu berria, eta honen atzetik hainbat kritika etorri dira zenbait eragiletatik, bestak beste azkena bai izan dela Euskal Herria Bilduk legebiltzarrean egindakoa, badaukagu bideo bat, eta ikusiko dugu, eta gero ere badaukagu labetik ordezkari bat gaiari heltzeko, bera zea zer diozkuen. Egoitzetako egoera ez da jasangarria eta atzean geratzen ari gara, eta oraindik atzerago geratzea planteatzen zaigu bide berri honekin. Guk uste dugu adostu egin behar dugula adinekoen egoitza eredu berria. Egoitzetan eskaini nahi den zaintza eredua zein den, nola zaindu nahi ditugun han daudenak, nola nahi dugun bizitzea eta nola albidetuko dugun bere bizitza proiektuak garatzea egoitzetan dauden personek. Adostu behar dugun nork zaintzen duen eta nola, ze baldintzak material behar diren horretarako. Hitz egin beharko da ratioak ezartzeko formulataz, zentru horietan behar diren perfil profesionaletaz, eta hitz egin behar dugu kudeaketa ereduari buruz, gure ustez adinekoan zaintzarekin negozio egitea ez baita zilegi. Tira, ez dakite dekretu honen berrikuntzak behiratzeko astirik izan duzuen, Maialen? Bai, baina aldaketa oso gutxi nabarmenak dira, ez? Eta azkenean nire ustez hemen arazoa da, egoitze honen atzetik negozio ikaragarria dagoela, ez? Eta azkenean diputazioak hori badakite, eta azkenean eurentzat, ez dute euren benefizioak edo beren oinarriak galdu nahi, ez? Eta, horregon da, ez, atzo bai esan zuten mugimendu feministak atrazien esan greba orokor bat egongo dela, justo zaintzaren inguruan, ez, eta justo esan kasualitatea, ez, euren notizia eman zutela proiekzio batzuekin, ez, leku konkretu batzutan, eta leku horiek ziren hemen Bilbon Bizkaiko diputazioa, adibidez Arrasaten egoitza pribatu berri baten jarri zuten, non Aita Meni ospitale erligiosoak ireki dau, eta azkenean da berdina, zelan diru laguntzak ematen dien, egoitz hauek irekitzeko eta gehienetan enpresak dasatzian, edo bai aktibitate erligiosoa duten elkarteak, non bai diru laguntzak eta dirua lortzen dute horrekiko, ez, eta azkenean nor kaltetzen dago hemen, bai langileak eta baita bertan bizi diezen pertsonak ere, ez, zaintza azkenean eurentzat da oso mekanikoa, ez da eroso besta, eta gainera diruza ordaintzen dute horregotegarren, ez, eta azkenean hori dana burutik bera aldatu beharko da. Gainera, atxilduk salatzen zuen, ez, Madrin onartutakoaren atzetik iritsi dela EAen onartutako hau, ez, eta presaka, eta, ganorarik gabe egin dela. Bai, eta, nator, hainbat eragileek adierazi dutena da, ñabardurerik ez, eta funtseskoan dagoenarekiko eztabaida sozial eta politikoa nahiko saihestu nahian, ez. Nik uste gainera hemen daudela elementu batzuk nahiko semendik aurrera baitere eragin zuzen aukingo dutenak. Zahartze prozesu baten testu inguruen aurkitzen da euskal jendartea, eta horrek esan nahi duena da gaur eta bihar eztabaida hau eta noiteko egoera hau baitere sozialki, politiko, instituzionalki heldu beharko zaiola termino integraletan, hori ala beharrez. Bigarrenik nik uste baitere, eta azkeneko hilabetean hauteskunden testu ingurari lotu egon da, baina ez dakit ez, run horri etengabe egon izan da, eta jendarteren baitan gero eta preokupazio handiagoa sortzen duela osasunaren arloak, eta osasun arloa izan osasungintza sistemari begirakoa edo izan zaintzari begirakoa, ez? Horren lekuko baitere, Maialek aipatu den moduan, mugimendu feministak egin duen deialdiaren noiteko horren lekuko, ez? Eta bestelako elementu bat baitere badago nire ustez perspektiba purtsu batekin, eta hala pandemiaren ondoren, pandemiaren ondoren etengabe esaten zitzaigula mezu instituzional gisa zaintzari begirakoa eta zahartzetxeei begirakoa hartatze egoki bat emoten ari zala, ez? Eta ja berez, sartu gabe fonduan edo edukietan
aldaketa moldaketak egiteren beharra nahiko adierazgarria bihurtzen da, orduan ez den ziren horieteko horrelako adierazpenak ez zutela igual errealitatearekin enbesteko loturarik edukitzen ez. Eta gainera guztia, omoten ari da, testuinguru batean, zeinetan zaharretzeetako langileak etengabeko borrokan eta grebatan egon izan diren, eta gaur da eguna baita ere testuinguru hortan aurki gaitezkela, ez? Besteak beste, nire ustez, nahiko logikoak diruditen aldarrikapenak maiganatzen dituztenak, ez? Plantillaren handitzea, ordezkapenak lehenengo gunetik emon izatea, lanaldi osoko kontratua areagotzea, alegia, gerota problematika eta gerota afera handiago bat bihurtzen denekiko, hartatze egoki eta duin bat emon izateko, langileen eskubidak errespetatuz, esan da, pertsona hauei baitere, era duinen hartatzeko baliabideak jartzea, ez? Niretzako baitere interesgarria da aipatu dana, ez? Foru Aldundiaren kudeaketa enpean dagoela, ez? Eta hori maila batean baitere askotan geratzen da nahiko dilubituta eta ustot erantzunkizuna horretan kokatu behar dugula, ez? Besteak beste, eskumen publiko horren bitartez eta noraiteko politika publiko horien bitartez erdigunean jartzeko beharra do agerian geratzen dalako, ez? 24 ordutako hartatzea bermatu alizatea, ratioak dagozkion eran baitere emon alizatea, zuzeneko hartatzea eta ez bestelako ez euskarri batzuen bitartezkoa, batez ere zaurgarri diren pertsonei begira. Elementu horiek nik uste dut, edozein politika publikoen erdigunean egoteko beharra adierazten dute, ez? Eta gaur da eguna, harineketan eta horrelako modu ezberdinetan egiteak, zatuzte direla jendarteak behar dituen beharrei erantzunten dioten noiteko mekanismoak, ez da niko zalantzagarria da. Eta aipatzen zenituen borroka horien lekukotariko bat, daukagu kameraren beste aldean, gai honi heltzeko Eider Bravo, Durangoko nagusien egoitzako labeko delegatua. Eguerdion, Eider? Eguerdion. Tira ez, aipatzen gabiltza nola ekainan iritsi den albistea, Jaurlaritzak zaharretxeen dekretua berritu duela, hala ere labetik salatu duzuen nola behar ginen aldarri historikorik hasik ez duela barnean hartu, ezta? Jarri dute foku nagusia ratioetan, hala ere zer dakar honek? Bueno, azkenien eureken jabiena ni ustot euren burue zuritzie baino ez dela izen, ez? Azkenien rati zuen asunto hau, eguneko ez dabe ikutu. Gabeko ratioetan, esan dabe 50 goilarindako pertsona bakar bat egon bar garela. Eta, ez dakit, niri bai guztu goiatan eurek apurtzoa pentsetie, abernik, gaba baten 50 pertsona zelan zainduko duazen ni bakarrik. Ez dau bermatzen, enfermera bat egotie, erizain bat egotie gabaz, ez 24 ordutan, ez ezer, orduen, bai guztoko jatan pizkatzo bat, hausnarketa haueitie jentiek, ez? Zelan da posible, ez? 50 pertsona, ni bakarri zaindu barri zetie, ez dau erizain bat, ez dau bermatzen erizain bat egon bardanik, ez mediku bat, ez ezer. Orduen ez dakit. Iruitze jata pizkat preocupanti edo ez dakit. Eta hain lasai geratzie, dekretua bat ara, eta hain lasai geratzie guzti honekin, ez? Ez dau bermatzen, ez gure langileon eskubidiek ez lan baldintzak, ez egoilarien bizi baldintza duin bat, ez ezer, ze oso ondo iritsi jata, eiken dabe berba, pai batzuk eiti ez, dala dokumentu batzuk euren bizitza residentzia baten ingresau orduko bizitza zein izan da, guk ondo jakitea, eureri oso tratu onak eiteko, jakiteko ze bizitza mota eukin dabien, zer, arkitektonikoki aldatu behar die unitateak, familiarizatu behar die, dana izen behar da etxe bat bezala, dana oso polita. Baina gero zaintza, benetako zaintza, ez dakit, nun gelditzen da. Ez, ni 50 pertsona zaindu behar baduaz gaba baten, edo eguneko batek deko ordu terdi, 8 pertsona hogetik altzetako 9 terdietan egon bidea eta gozaria ematen, nun dau. Osa, ratioena da, zozer indispensabli egon bardana lehen gauza hor, eta ez dau. Hori badago alde batetik, gero ez, aldarrikapena kalean bada, privatizazio hauekin bukatzeko beharra, bide hortan neurriak hartzeko beharra, talakorik ere ez da jasotzen. Ezer, eske azkenien hori da gure arazo handiena, ez? Privatizetan dozun momentuan sektore bat edo, ez, azkenean diru ataratzeko da. Eta gainera diputazioe dekreto honekin emoten badotzie
gure da bien egiteko aukera azkenien dabiz esaten bebai, guk gerokultore kontratu batekin enfermeria lanak, erizain lanak egin behar dugu zela. Eurek dirua aurrezteko, orduen diputazio edabile eurei emoten, privatizazio horri edabile emoten, gure da bien egiteko eskubide guztia. Ez dutzi ezer marketan, zer ratio mota dabiz marketan, ba. Da dana dirua irabazteko asunto bat, oza, azkenien, hor da gure arazo handiena privatizazio, eta azkenien, ni bai usteot, diskurtso guztia edo egia da, nik usteo politikan bebai, egin behar dien hausnarketak da, segaitik privatizatu dien residentziak. Eta hori... Bai, ezta. Gainera, aipatu dituzun guztiak aintzat hartuta, Eider, nondik jo beharko lukete ez, benetako, halako dekretuek edo jaso behar dena hor barruan, ez, ardatzen guztiak zein behar dute izan? Nik uste horratizuek diela ardatz handi bat. Baina gero bai, eta inor ez da ipini, ez gurekin, ez familiarrekin, kontaktuan benetan ze beharri zen dauden. Nonok galdetu otzike familiarrei benetan eurek zer nahiago dabe. Zaintza duin bat egotie jente gehiago eurekin egoteko denbora, eurekin izketan egoteko denbora, edo benetan gure dabe saloi bat, etxe bateko moduko saloia izatea. Bai, ni hori dana beharrezkoa da, baina eurendako denbora. Eta gu, jente gehiago egotiela nien, eurendako denbora izatien, ni usteot funtsesko edala. Baina egia da, eski inok ez dau galdetu ez langilei, ez familiarrei, eurek egiten dabe, desegiten dabe, inori galdetu barik, orduen, ze asmogaz egiten da hau, ez? Azkenien ez dakit. Nik usteot argi ikusten dela privatizau dabez, diru atateko da, hemen egiten dugu hau, gure burua zuritzen dugu negaz PAF, PAI, unidades convivenciales, gauza oso politiek emoten dabiezan gauzak, baina gero benetako arazuei hemen ez dago etzai inok eseri aurre egiten. Orduen ez dakit. Ez, horretaz aparte, Eider, justo foru hauteskundetarako 4 egunen faltan sinatu egin zenez, Bizkaiko egoitzetako hitzarmena, bera, nola baloratzen duzue labetik hau? Guretza terribili izen da. Nik urotitzi argi, gure borroka, ez dela izen aurre konbenio honen, hitzarmen honen sinadurarako, seguk ez dugu eskatzen izen diru kontua bakarrik, azkenin inkremento salarialoa baino ez da izen, eta bai, nik onartuko, dan hori etorteako ondo eta beharrezko esan, baina ez dabe beste zer sinatu. Ez dabe sinatu, ez bajak lehen egunetik, euneko ustotik bonek lehen komentau da bela, ez jubilazioen asuntuen, nidekoaz lankidiek, 66 urtegaz lanean da oso niño. Ez da sinatu ezer, gure lan baldintzak ez di ezertan aldatu, maske diru asuntoan. Eta argi deketena da, danoi etortiaku ondo, beharrezkoa zan, baina ez da hori guk behar dugun gauza bakarra. Eta gainera, sinatzen da aurre akordio hori, eta oin dator dekretu hau, baina ez dakit. Ez dakit, ez da nundiko batu hau. Ez dabe pentsau nundiko baten baiz, ez langilean gan, ez egoilarien gan, jarraitzen dut esaten azkenien, dana da jarraitzen dau bardin. Ni jarraitu behar dut gau ez joaten lanera 113 egoilari zaintzeko 3 pertsona gauz, enfermera barik, goizekoak doaz korrika lekuetara ailegetako, gozarira ailegetako, baskarira ailegetako, atzaldekoak bardin. Horrek gauza guztiak ez di aldatu, ez dekogu astirik eurekin egoteko, ez dakit. Bai ez, gainera bintzat egoera hori iraultze bidean ere, ez atzo iritsi zaigun berria noiz izango den greba feminista zeintzarekin lotutakoa, nola erreparatzen diozue horri Eider bukatze aldera? Jo, nire ustez oso beharrezkoa da, ez? Azkenien fijetan bazara gaur egun zaintza sektore guztia dau greban edo mobilizatzen edo gaizki, eta nire ustez zeresan handia deko, ez? Eta bai ustot horren horren
argudio bat edo, argudio bez, ez dakit, dala sektore feminizatu bat garela, ez? Eta zaintza sektorea feminizatua da neinean, ni uste gure egoera kaskarra dela horregaitik. Orduen nik hau ikuste dut superbeharrezku eta gu horregongo ga. Eta espero eukite kriston exitue eta izetie egun poli bat eta da holan. Eider, honekin hemen utzi behar dugu elkarrizketa, mila esker gurekin tartetxo hau konpartitzearen eta hurrengora arte. Eskerrik asko. Tira ez, klabe pila bat eman ditu Eiderrek ez, eta hainbeste borroka eta gero frustraziotik ere egin batean ez, izan ere oso borroka luzeak ikusi ditugu zeintzarekin lotuta, eta ez, badirudienean aldaketaren bat badatorrela ez, badirudi kasik eta atzera pausoak ere badirela. Bai, pena handiz, ez, oso beharrezkoa da Eiderren deklarazioak entzutia, ez, ze azkenean horrela badakigu zer bizitzen dagoen sektorean, nik ez nekien pertsona bat bakarrik edo langile bat bakarrik 50 pertsona zaindu behar zituela gabetan, eta enfermerari gabe, eta medikuri gabe, hori niretako super harrigarria da, ez, eta oso latza, ez. Eta, berak esan dagoen moduan, ez, ratioak ez dira aldatu, eta ez daukie denbora pertsona hori zaintzeko. Bakarrik inkrementu salarial bat izan dute, ez, eta askok izan dute horrekin nahikoa izan dela, hainbeste eta hainbeste hilabete eta urteak borrokarekin, ez? Eta nire burura etorri zait, gero beste aldera, zelandaz hainbeste ertzain kalera urtetzen gaur bertan, ez, eskatzen euren hobekuntza batzuk, ez, eta kristoneko txosten bat emondutzi jaurlaritzak 18 horritakoa, 37 neurri berrikin, non bonifikazio pilo bat, eta esate dute ez da nahikoa, ez? Eta alde batetik ikusten dugu sektore bat, eta gero beste sektore batzuk, eta segatik emoten dut garrantzi bat bati eta bestiei ez. Azkenean, presioa behar da, ez? Kalera urtein bigare eta violentak izan edo, ez dakit zer behar da, ez? Azkenean langileen eta egoitzetan bizi diezen pertsonen eskubidea salbatzeko, ez? Azkenean horri buruz hitz egiten ari gara, ez da bakarrik dirua, baizik eta da euren bizimodua eta euren duintasuna galtzen ari dugula. Bai, ez, gainera rationa ez, badago alde batetik aipatzen zenuen bezala ez, kezka nahikoa bai jartzen duena mai gainean eta bestetik ez aipatzen zuen Eiderrek ere nola dekretuan jasotzen den aukera zintzaiek erizain lanak ere hartzeko ez, eta tira ez dugu inor kontratatuko erizainik ez dugu kontratatuko eta tira ez, aurrera daukagunarekin. Bai, oso grafikoa izan da bere testigantza eta batez ere kontzientzia pizteko gainako ez, ikusteko baitere langileek ze egoeretan topatzen diren egunero berien lana gauzatu alizateko eta batez ere gaudenean hitz egiten berien lanaren funtzarea nagusina oinarritzen dela beste pertsona bat zaintzea. Ez da, ez, fabrika batean, hor baitere egon barko litzateke, baina pertsona baten zeinketaz hitz egiten ari gara. Eta ikusten ari garena da, etengabe politika publikoi dagokien horieteko neurrietan, etengabe agertzen ari diren elementu komuna direla, ez. Murrizketak horren lekuko dira. Prekarizazioa horren lekuko badala, ez. Emakumeak nagusiki dauden lekuetan baitere, areagotzen den elementu bat da. Arrakala ikuspegi ekonomikotik, baldintzetatik, eta barrak. Elementu horiek agertzen dira politika publikoen horieteko jardun guztietan. Eta guzti horrek bai batean, gogoeta orokorroago batera eraman barko gintuen, ez? Nahiko adierazgarria dalako, ez? Niretzako bada este elementu bat nahiko azpimarratu duela eta uste dut erreflexio orokorrako baitere lagungarri izan beharko litzatekela dela aipatzen duena ez dugula denborarik bereiei eskaintzeko. Eta nik uste dut jendarte moduan baitere apurtxu ben gure eskala eta gure baloren noeteko logika baitere non kokatzen ari garen nahiko adierazgarria bada, ez? Gure adinekoei dagokien arreta eskaintzeko tarterik ez edukitzeak basemotako jendarte mota baitere garen eramaten gaitu hausnartzera, ez? Eta hor nik uste dut zeharkatzen duen elementu bada interbentzio publikoak ze funtzio bete beharko luken horretan, ez bakarrik. Erantzunkizuna ez da bakarrik ente publikoari begira, baina une honetan eskumenak bere baitan dituzten heinean, bestelako politika batzuek garatzeko motore lanak inbarko dituzken bitartekoa izan barko litzateke. Eta gaur da eguna guztiz kontrako norabian jartzen bada. Eta gero igual azkeneko elementu bat nik uste dut, justo hitzarmena galetu diozunean,
hor badago nik uste dut elementu bat nahiko, ez dakit adierazgarria edo eztabaidatzekoa, eta seguramente sindikatuek zer esan handia aukingo lukete. Eta dela, ordu arte baitere nahiko batasun sindikala egon izan dela, eta hitzarmenak maila batean ekarri izan du apurtxuet bereizketa edo ñabardura batzuk, eta uste dut horri baitere baloratzekoa dela, ze elementu komunen barruan ere normalean gertatzen ari da, eta hemen sarri hitz egin du horretaz dela, batasun sindikala eta langileen batasuna dauden lekuetan onurak seguramente askoz ere mesedegarriago dire kolektibo orokorrerako, eta batasun sindikal horretan nobeteko ñabardurak emoten direnean, ez da argazki bere emoten, ez? Eta nien horregaz ez nago inor kritikatzen, ze gainera ez daukate jakintza nahikorik horren inguruan hitz egiteko, ez? Baina bai da esanguratsua ere, ez? Batasun sindikala nik uste dut eta langileen batasuna klabea bihurtzen da eskubidetan aurrera pausak emoteko eta borrokaren bidez, bestelako egoera bat sortarazteko. Eta hori premiatzea edo hori lehenestea baiteren ikuste dut, elementu neko klabea bihurtzen dela gaur egun. Bestaldetik dekretuaz ere ez, aipatzen zuen Eiderrek eta irakurrituen albistetan ere ez, bai sindikatuek, eragile ezberdinek, egin dituzten borroka guztiekin, eta ikusi ditugu ere ez, Goiliarren senideak antolatuta, hainbat plataforma ezberdinetan guztiek salatu dutela, inork ez duela eurekin kontatu ez, dekretu hau aurrera ataratzeko ez, eta denak prentsaren bitartez enteratu direla, ikusita ez, zer nolako problematika dagoen zaintzaren alor honetan. Baina kasu hauetan, uste dut, igual ez, baina behintzat gehienetan, hau da modus operandia, ez? Prentsaren bidez enteratzea, euren kondizioak zelan aldatu behar diozen ala ez? Eta azkenean hori da, errespetu falta bat. Ze azkenean, bai sindikatuek eta bai langileek eta kasu hauetan, bai familiak ze barruan, daz euren senideak, ez? Adostu, ez bakarrik enterau, baizik eta eurek adostu beharko lukete zer gertatuko dan, ez? Hemendik aurrera. Eta zuk, aipatu dozu moduan, ez? Batasun sindikala hemen apurtu egin ja, eta pena ematen da. Ze azkenean, behar bada, igual zertxo bait gehiago lortuko zuten gehiago borrekatu balute, baina egia da horraren atzean zenbat eta zenbat pertsona da zela, zenbat familia ez, non urteak egon diela dirua galtzen, azkenean greba bat egitea oso latza da, ez, badaz politikari batzuk esan ez, no, ez, grebak egiten dituzte ez dutelako lan egin nahi, ez da hori, oso latza da egunero kalera irtetea eta jakitea dirua galtzen ari zarela eta ez dakizula noiz bukatuko dan, ez? Eta nire ustez horrek irabazi dago, ez? Zenbat ez nolako presioa somatu izan dute, ez? Eta azkenean konformatu dira, igual inkremento edo igoera salarial hoiekin, esan ez, hau daukogu eskun artean, jarraituko dugu borrokan, baina luzaroan ikusiko dugu zer nolako hobekuntzak jasoko dituzten, baina oso latza egoera berentzat. Ez gerozta zehaztasun gehiago badaude, ez? Azaroan 30ean izango da greba feminista, greba orokorra, badaukagu bideo bat eta erreparatuko diogu horri ere jarraian. Euskal Herriko mugimendu feministak martxoaren 8an paratu zuen lehendabiziko mugarria eta zaintza greba iragarri zuen. Dagoeneko plazaratu dute data eta azaroaren 30ean izanen da. Bizitzak erdigunera ekarriko dituen zaintza eskubide kolektiboa irmoki aldarrikatuko du datorren greba honek. Pandemia garaian aktibatu zen denon bizitzak erdigunean izeneko prozesua, zaintzaren auzia erdigunean kokatzeko eta gaia herri jorratzeko. Gisa horretan euskal zaintza sistema publiko eta komunitarioa ezaugarritzen hasteko. Lanketa prozesutik abiatuta orain, zaintza eskubide unibertsala dela exigitu du Euskal Herriko mugimendu feministak, eta aldarri hori ardatz hartuz greba feminista orokor baterako deia egin du. Mugimenduaren erranetan, sistema publiko eta komunitario bat plantan ezarri behar da, zaintza sistema aldatzea, den aldatzea izanen delako. Gogora dezagun lehendabiziko greba feministak karrikak hartu zituela 2018an. Urte horretan emakumeek zaintzan, konsumoan, hezkuntzan eta lan arloan egin zuten planto. Orduztik zaintzaren afera paratu dute borrokaren erdigunean eta hori izanen da, hain zuzen ere, azaroaren 30ean grebaren baitan eginen duten aldarria.
Tira, ez da kontu makala greba orokor bat antolatzea, ez? Bada bide horretan lan handia eginda dagoeneko, geratzen da oraindik ere, ez? Uste duzue erakunde publikoak gai izango direla halako erronka bati heltzeko? Bueno, beharko dute, ez? Azkenean, proposamen hau izan da urte askotako lana, ez? Erabaki hartzeko, eta dana, martxoak 8an azaldu zuten, greba orokor bat egiteko nahia zegoela, baina antolatu dira erakunde eta instituzio askorekin, ez? Eta azkenean, erabakitu dute 30an batea, ez? Beharrezkoa da, ze euretzat bebai eta denontzat inflazio puntu bat izango da, ez? Azkenean, zaintza oso garrantzitsua da, eta naiz eta mundua esan feminista dala edo berdintasuna dagoela, gero askotan pasetan da, euren etxetan edo gure etxetan faten garenean, azkenean emakumeak karga gehiago daukogula, ez? Eta azkenean sozialki horrela edukatu gaituztelako, ez? Eta horrekin apurtu behar dugu, ja. Ez, berdintasuna arlo guztitan izan bida, ez bakarrik lanian, bai lanian ere, ez? Baina bizitza osoan, ez? Eta hori nire ustez dauko oso garrantzi asko, ez? Guztiz danok gure mentalitatea aldatu eta benetan sozietate igualitario bat lortu edo behintzat saiatu lortzen, ez? Bai, ez egia da, ez, baditugula halako borrokak martxan, eta, ez lehen aipatzen genuen dekretua badago tarteka, iragarpen honekin batera kasik ez Idoia Mendiak ere egin zuen bere iragarpena, martxoaren 8 izendatzeko, beraz, ez dakit ez, bideak halakoren baten elkartzerik izango duten. Bai, baina alde hona daukaguna da, zorionez Euskal Herriko mugimendu feminista vanguardia da, eta markatzen duela agenda, eta markatzen duela baitere politikak egiteko norabidea. Eta markatzen duela kaletatik, horrelako mekanismoetatik, eta gero nobaiteko, ez, interkonexio ezberdinak eraikitze aldera, ez? Eta nik uste dut hori dela elementurik bereizgarriena, eta inkluso apurtxuet fokoa zabaltzen badugu, kokatuko bagenuke uni honetan, Euskal Herriko mugimendu feminista badagoela greba feminista orokor baten plantamendu bat egiten, eta gure inguruan horrelakorik ez daude, eta eztabaidak ikuspegi feminista edo politika feministak eztabaidagai jartzen dituzten elementuak ze logiketan dauden, ez? Nago begiratzen orain, Estatu Espainiarrean, ez? Gertatu den azkeneko zurrunbili begira, ez? Non dagoen eztabaida bat, eta non kokatzen ari duen mugimendu feministak beste eztabaida dago, ez? Nik uste dut hori dela, benetan elementurik bereizgarrena, oberena daukaguna, eta maila batean lideratu behar duen, ez? Eta hortik aurrera beste gainontzeko guztia. Nik aipatuko nuke bero beste elementu bat ere, nobedosoa da bere baitan dela, greba feminista orokor bat bera ezaugarritzea, ez? Eta horre, greba orokorrak nolabait ere badaukagu horren inguruko, ez dakit, ez? Aurrekari asko eta badaukagu gure retinan badaukagu horren inguruko memoria, baina greba feminista orokorra baitere elementu berritzaile izango da, ez? Greba feministatik atoz, azkeneko 5 urteetan, baina beste elementu gehigarri bat gehitzen da, ez? Eta beste elementu gehigarri horretan gainera interpelatzen ditu, hemen aipatu da moduan, instituzioak eta barrak, sindikatuak baitere interpelatzen ditu, greba testu inguru batean kokatu dagoena, eta nola baitere interpelatzen gaitu baitere gizonezkoi. Ze funtzio paper bete beharko genuke horreri begira. Zorden, nik uste eztabaida asko, arrakala asko, Maialenak aipatu dituen asko, bere baitan prozesu guzti honen bitartez, ja bere baitan eztabaida jartzen ditu eta erdigunean jartzen ditu, ez. Eta uste dute hori beretan oso interesgarri eta oso potentia dela bere baitan. Ni hor badau, ez dakit, beste eta lehengoari begira, zaintzaren elementuak hor kokatu dituguna eta nola egiten dugun, elementu horiek politika publikoen murrizketak, privatizazioaren areagotzeak, politika feministak erdigunean jartzeak eta zenolako, deserosatasunak sortzen nahi dituen, horan utziko dut, baina hori da azken finean horren atzean ere dagoena. Horre maila batean ikuste dut, mugimendu feministak erdigunean jartzeak ekartzen duena da, eztabaida beste ere batera erateak, baina batez ere iruditzen jatelako, ze fase historikoan gauden be bai, kapitalismoak eraman du bizitza bera kolokan jartzainoko egoera batetara. Eta bizitzak erdigunean jartzeak, leloak esaten duen moduan, klabea bihurtzen ari da. Eta badirudi nahiko
ilogikoa izan beharko litzateke ez, bizitza bera, ez, gisa bizitza bera jartzeko, baina eta gero bizitza horrek modu duin batean garatzeko beharko liratezken elementuak, eta zaintza horren baitan sartu beharko litzatekena, ez. Eta uste dut, talka, ez dakit ez, mental hori baitere, uste dut, kontzientzia hartu behar dugula. Osea, bizitza beraren inguruko kezka politiko, sozial, ideologikoak maigainatzeak ekarri beharko gintuen ulertzera zenmutako sistema politiko batean bizi eta ekonomiko batean bizi gara, ez? Non kolokan jartzen duen eta gainera azelerazio prozesu bat emoten ari dan horrekiko, ez? Eta ikusten ari gara ekonomian, biodibertsitatean, energian eta barrak. Eta gero, hau aipatzen dut ere, iruditzen zait, logika den moduen, krisi testu inguru anizkoitz horren logikan, normalean, zapalduenak direnak, historikoki, zapaldu izateko arriskua daude, eta horren baitan adibidez, emakumeak zer esanik ez, eta gero, emantzipazio prozesuak eteteko joerak ere emoten dira, krisi testu inguruetan, ez? Eta argi dagoena da, feminismoak emantzipazio prozesu integral oso bat bultzatzen ari duela, eta argi dagoena baitere da, horrek, bestelako jokabide ideologiko politikoekin talka egiten ari duela, ez? Eta ikusten ari gara, eta bueltatzen naz, ikusten ari gara, zelan kokatzen ari dan, estatu mailan marko mentala eta politiko, ez? Horre maila batean, deserosotasunaz, baino gehiagokoaz hitz egiten ari gara, ez? Egongo dala, noiteko, konfrontazio terminoetan garatuko dala, ez? Eta horre maila batean jartzen gaituna da, non kokatu behar den eztabaida eta non lerrokatu ere, ez? Ikusten gabiltza ere ez, datozten hauteskundei begira zerronako olatuak iritsi daitezkene, eta egia da ez, egun hauetan ere eztabaidak feminismoarekin eta ez, inguruko hildoekin zerikusi handia izaten ari dutela. Bai, hori entzun izan dugu ez, Feijóo esan ez violentzia matxista, debatea euki dagoela ez, indarkeria matxista esan ez, behar bada ez dela existitzen edo. Askotan saiatuko dira, esan ez PP eta Vox desberdinak diela, baina ez die, negoziatzerako orduan, edo postu bat hartzerako orduan berdina die, eta azkenean lehen pentsetan genuen, hori, posibilitate bat ez hauela, baina oso urrun ikusten genuen, baina orain ja ez. Eta zuk aipatu gauza bat oso, niretako garrantzitsua da, Seidoia Mendiak jarri zauen, edo jarri izan nahi zauen, 8 festibo moduan, eta izan zen mugimendu feministak izan zuena ezetz. Eta ezetz izan da, hori Madrilen ez da pasatzen. Ez instituzio bat edo gobernu bat fetxa bat jartzen badau, naiz eta mugimendu feministak indarra izan, nik uste dut ez dauela atzera bueltako, ikusi dugu bai ala bai legearen atzetik zen motatako kritikak eta buloak izan dien, eta azkenean horrek, mina ematen dio mugimendu feminista orokorrari, eta pena handiaz, eta saiatu dira batzuk bai bere izten, zen motatako feministak da zen, lehenengo edo bigarren mailako feministak, edo badaz egia da, debate batzuk non denak ados ez direla egongo, baina zein mugimendutan ez da halako debateak sortzen, baina azkenean garrantzitsua da, garrantzitsua den azpimarratzia, eta azkenean da berdintasunan lortu nahi dela, hemen zaintza publiko bat lortu nahi dela, eta holako antolakuntzan hainbeste seriotasunez duenak eta hainbesteko lana duena atzeran, holako gauzak balioa jarri behar da. Baina kasu honetan mugimendu feministak hemen atzerritartasun legean ere jarri du arreta eta gai horri helduta aipatza nola justu errefuxiatuekin eta tira mugimendu hauekin zenbat albistari garen jasotzen beti eta azken egunotan baita ere gaur justu Aita Amarik 170 launetik gora erreskatatu ditu, baina tira azken egunotan egia da albiste kontrajarriak ere izan ditugula, batez ere salbamentuen baitan nork duen ardura, norkez, eta Aita Amarik berak ere ez gaur egiten zituen adierazpenetan saltzen zuen, gobernuetan jarrita arreta, dauden irizpideak ere ez dituztelako betetzen, eta egoera larria da oso. Bai, eta gainera, orain dela hilabete batzuk, kriston arazoak legalak ukin zituzten, bere baitere ez, dinote, berein lana egin alizateko, eta egon behar izan ziren geldirik, eta pentsa dezagun, horrelako testu inguru batean topatuko bagina berriro, pertsona guzti hauek hilda egongo ziren, eta arrisku horren aurrean aurkituko ginateke, ez. Hor bai ikustena da, horrelako noiteko lanek ze balioa daukaten, ez.
hori argita garbi, ez? Karo, fondoan dagoena da, zuk orain aipatu dozuna, karo. Horrelako, ez dakit, ez? Horrelako elkartasun eta salbamentu lanek fondoan zeri erantzun beharko liokete, ez? Da hor badago, argita garbi, Europa osoari eragiten dion noiteko, ez? Eztabaida bat, ez? Eta bada, zenmotako politika, migrazio politika dauden, edo ditugun, azken finean esartu daukagon, mugari begirakoan, gizalegeen erdigunean jartzeri begirakoan, eta barrak, ez? Atzerretar legediari bera bebai, eta gaur egun noriko ze testu inguruan kokatzen dan, ez? Eta horreri erreparatu beharrean, zoritzarrez, kakotxen artean, baina ohitzen, ez? Gaituzten noriteko berriak baino ez ditugu jasotzen, ez? Eta hori benetan, erabat tamalgarria da. Horre, azkeneko egunetan egonda hori konparaketa bat, ez? Justo garaian Titaniceren kontua, eta nik, ez dakitzuek aipatuko zuen, baina nik aipatuko dut, orintxe bertan gaina, trenean nentorren gara irakurtzen, eta Unai Iturregaren tira ikusi dut, tiranik jartzen zuela, eta irutu behazte oso grafikoa benetan, ez? Tirania terminoetan baitere esan kokatzen den, ez? Zerk duen garrantzia eta norentzat, ez? Eta mai batean nahiko grafikoa zen. Aipatzera ni joan ez nola orain gutxi 500 pertsonatik gora hiliren itsasoan, hil aurretik ez, bazegoen aukera horixe ez gertatzeko, inork ez zuen horrezko hartzerik egin nahi, eta ikusten gabiltza ere ez, orain Titanic aipatu duzula, zerronako mugimenduak ez, ari diren egiten hainbat herrialde, 4 bat pertsona aberats, ez ziltzeko. Hori da, ez da, bakarrik ematen dieten edo jartzen ari diesen baliabideak baizik eta jenteak edo gizarteak sentitzen duen empatia. Nik ezin dut ulertu zenbat pertsona da sentitzen empatia 5 aberats multimilionario batzuek, non bazekiten, zauela arriskua, non bazekiten, non sartzen ziren, eta gero, beste aldian ikusten duzu, hainbeste pertsona, hainbeste familia, ume txikiak, txalupetan, kondizio ikaragarri batzutan, eta ez bakarrik egoera horretan itxasoren erdian da zelako, baizik eta igual urteko bidai baten egon dielako lehen, ez? Eta ez dut ez sentitzen, ez? Eta hori da niretako pena ematen doztana, ez? Eta azkenean, aipatu duzute, ez? Gobernuak egon zian txalupa horretan itxaroten ez dakizen, 12 ordu edo salbatzeko edo behintzat erantzun bat emateko, ez? Oingoan, Aitamari lortuko dau, ez? Portuan lehorreratzea Italiako portu baten, ez? Baina zergaitik, Aitamarik duen gauza hon bada, oso gauza asko ditu, ez? Baina komunikabideak beratzetik doazela, ez? Eta hortaz, edozein momentutan hori publiko egin dezakela, ez? Eta azkenean, ez badia enteratzen, gobernuak ez dute zebez egiten. Baina komunikabideek ahots bat emoten batzie eta azkenean hau publiko egiten baldin bada gobernuak konturatzen die eta laguntzen dute, ez? Baina beharrezkoa da neurri zehatzak eta berriak jartzea, ez? Azkenean ez da gauza bat non egun baten bakarri gertatzen dena, baizik eta udan gehien bat eta urtean zihar olako kasu pila bat eta milioika pertsona daz hiltzen Mediterranear itxasoan, ez? Eta jentia ez dago ezebe sentitzen eta ez dago ezebe egiten, ez? Eta hori solarria da. Gainera neurriak eta irizpideak geroz eta razistagoak dira, geroz eta gogorragoak badira, ez? Eta soilik jendea hiltzera kondenatu, ez? Eta lagundu nahi duena ere zigortu egiten da, orain gutxi ere, ez? Iritsizten Iruneko komisaldegi horretara, ez? Antzeko beste neurri bat, eta egia da, ez? Bariduriela egoerak okerrera baino ez duela egingo. Bai, eta horre badago erronka sozial oso handi bat. Azken finean Europako, ez dakit ez, joera handi batek eramaten ari duelako, jendarte arrazista batetara, autoritarismo oinarriturikoa, gizalegeak kolokan jartzerakoa, ostras, nik uste dut elementu hori betere badira hausnartzekoak, ez? Eta Mailenek epatu duen logikatik, ez? Jendarte moduan nola posizionatzen garen honekiko, ez? Indiferentzia puntu batekin, ohitura puntu batekin, eta nolaiteko horrek influentzuan, ez? Notako bestelako balio balore dauden gainean, ez?
Zoritzarrez ez da azken aldia Aitamarik horrelako erreskate bat egitea behartu egongo dana, eta zoritzarrez izango azkeneko aldia baita ere horrelako berri latz bat jasoko ez duguna. Eta hala ere, badaude noaiteko, eraldaketa aldaketarako noaiteko, ezintasun edo da lakoak. Baina horiek, askotan, trampa iten diogu gure buruari, kakotxen artean trampaena, baina iten diogu ikusten ditugunean urrun geratzen diren zerbait dela, baina orain dela gitxi baitere Bilboko udaltzaingoek antzerako jokatu dute. Orduen, arazo sozial hori gure baitan dago eta konponbide bat jatzeko bentako erronka heldu behar dugu. Baina Bilboko kasuan ere, udaltzainek herritar, euren aurka egin zuten herritarrak ere identifikatu zituzten, eta barrak zeren izenean? Bai, makina hau. Gure polizia arrazista da, baina gure gizarte oso arrazista da. Azkenean, ez bakarrik arrazista, baizik eta klasista ere. Zergatik ez ditu pertsona horiek kaso egiten, edo zergatik diskriminatzen diegu, edo zergatik kristoneko violentzia poliziala jasatzen dute, pobreak dielako. Eta hori da holan. Eta, ez dugu nahi entzun, zergatik gube bai tartian gazelako, ez? Eta zaila da zure burua arrazistatzat edo klasistatzat hartzea, baina egia da. Pertsona horiek migranteak dira, bai, baina pertsonak dira lehengo, ez? Eta euren lana egin nahi dute, eta euren bizitza era duin baten, eta era normal baten bizi nahi izan dute, ez? Azkenean, iraiako gehi, ez banaz, iraiako izan da, errefuxiatuen eguna, ez? Eta ez da informe pila bat atera izan dute, eta, erakundeek, bai, euren garrantzia ematen dute migrantei, baina ez da bakarrik egun bat, ez? Hori egunero egin beharko litzateke, eta benetan, neurriak hartu, ez? Eta ez da bakarrik pertsona horiei salbatzia Mediterranean itsasotik edo Iruñeko arresiatik, ez? Baizik eta gero zer nolako bizitza ematen dut zegoen, ez? Eurek merez izan dute, beti, edozein pertsona moduan, ez? Bizitza duin bat eukitzea, eta hori ezin dugu bermatu, eta ez dugu bermatu, eta instituzioek eta erakundek beste alde batera begiratzen dute, ez? Eta azkenean, hori oso latza. Bai, ez, hain zuzen hori, justu aste honetan izan da errefuxiatuen nazioarteko eguna eta aipatzen zenituen txosten guzti hauetan errepikatu izan da. Maiz ez, nola gorrotu deritu gehienak administrazioen partetik dato zen, bertoko poliziaren partetik, edota azken zeharrek aste honetan aurkezten zuen ere ez, Osakidetzan, osasun hartan ere, bazirela hainbat salaketa arrazista jasoak. Eta strukturala den elementu bat da, lehen maialen ekipatu den logikatik. Orduan, horrek maila batean, jartzen gaitu entako eztabaida sozialaren aurrean, baina bainetan gero badaude, ez dakit ez, ze politika eramango direnen arabera, nolait ere horiek gainditzeko bide bat izatea. Seguramente askoz gehiago inberko dela, eta askoz ere estrategiak eraiki behar dira, eta sozialak, instituzionalak, politikoak, kulturalak, eta barrak, baina hor fundamentua bada benetan kontzientzia hartzea egoerana, eta askotan nik uste dut abia puntuan hor gaudela, kontzientzazio falta itzel bat daukagula jendarte moduan gaur egun garenaren aurrean, daukagun problematika mailaren arabera, eta gertatzen diren aurrean baitere daukagun erantzunkizun maila, eta hor nik uste dut erakunde edo elkarte ezberdinak itu duten nahiko esanguratsua da, baina oraindik orain lan asko dagoela egiteko, ez? Nik hor justo zuk aipatu duzuna klasismoaren ikuspegitik erabat natorrena, nahiko esanguratsua da eta justo lehengoko gaiarekin agartuan datu bat badago, ez? Eta da pandemian kutsatu izan ziren hainbat kideentatik nabaritzen zan pobreagoak zirenak edo txiroagoak zirenei eragin zuzen gehiago sortarazi ziola COVID-ak. Eta zaten gendun bere momentuan, ez? COVID-ak ez du pertsonaz edo bereizten, bai bereizten daki, baina ez bere eragin kutsakorra, baizik eta pertsona horrek daukan zaurgarritasun mailaren araberekoa. Eta hori oso lotua dago bere baliabide materialei. Eta gaur da eguna, errealitate horiek zuzenean eragingo diela askoz ere modu nabarego batean, baliabide falta, eta noiteko pobrezia egoera batean edo egoera larri batzuetan aurkitzen direnei, ez? Eta guk horrekiko samurtasun, elkartasuna edo berdintasunaren logikak plantatu baino, autoritarismo eta bazterketa eta inposeketaren logikak plantatzen ditugu jendarte gisa, eta hor badago eztabaida bat, ez?
Gainera, orain ere Bilbon esaterako ezturra badatorrela, askok ere altxatu dituzte hautzak esan ez, zer nolako kako txerten ere nola baita zaltzaren ez, garbiketak eta, bueno ez, gauzatzen diren erakundeetatik zer espero genezak eturrari begira. Imagina, gaur konta bindu ez da, organizazioan parte hartuko duen emakume batek, ezin dutela, daukiela arropa zehatz bat agertzeko, ze dana grabatu egin behar dute ez, eta ezin dute adibidez minigona bat jarri, ezin dira, praka motzak bai, baina ez hainbeste, bakitzu ez topak, ezin dira ez jarri ez, dana, itxurekeria bat egitea harren ez, eta azkenean, da makroeventu hauek badakigu zelakoak diezen, ez, eta norentzako diez. Ni badakit, hemen biziklismoan eta bizikletak kristoneko saletasuna dagoela, ez, eta hori oso gona da. Nik ez dut esaten ez turra ez ikustea, ez, ni familian bestela, ikusi, familia guztia dazla zoratuta, ez, turra etortzen dalako, ez, eta hori oso garrantzitsua da eta oso baliotsua da, ez, baina hainbeste eta hainbeste diru honetan gastatzea eta hainbeste baliabide, ez dakit zertarako, ez, ulertzen dut, ez, egia da behar bada dirua ematen duela, turismoa ikusiko dugu, ez, ze nolako, ez dakit, kalte edo berezi egiten duena, ez, baina ikusiko dugu, ez, ze azkenean halako eventuak gehienetan bertan bizitzen diezen pertsonei kalte egiten die. Aipatzen dituen guztizko desoreka ezberdin horien argazkia ere izango da. Bai, eta utzi ez da zuen holan esaldi erraz bat esaten. Turra pasatuko da, baina arazo batzuek egiturazko direzenak bere horretan mantenduko dira eta seguramente igual horrelakoek areagotu baino ez dute egingo, ez. Eta hor, niri nahiko lerro fin bat iruditzen zait, batez ere Bilboko udaletik eta erabiltzen da noiteko eskaparate marketing politika edo jokabidea, bazuzo zen hildotik, ez. Eventuen hiria kokatzen dute Bilbo une oro, eta bueno, eztabaidagarri izan daiteke, utziko dut horrela, eztabaidagarri izan daiteke, baina, klaro, argi dagoena da, benetan gero, zentroan nork eta zer jarri behar daren arabera, ez? Eta gero horren arabera, horrelako eventu batzuek edo beharrezkoa badian edo ez, beste eztabaida batean kokatuko gintuen, ez? Baina, lehengoa baitera ipatu dut apurtxu bet, nahi eta udaltzen goberena, besteak beste oso esanguratsua dalako, eta ez dalako lehengoko aldia. Normalen horrelako makroeventoen aurretik emoten direz horrelako jokabideak areagotzen direla. Ez direla emoten, ze horiek egunero emoten dira, baizik eta areagotzen dira, ez? Eta nahiko esanguratsua da. Eta orduen da, zer kaltetzen duen imagin bat, eta beraz, ze jokabide hartzen artean, ez? Eta orduen, horren atzean, ez dago inongo ardurarik, hori ez, horrelako jokabide autoritarioak hartzera ino, ez, eta uste dut hor dagoela betako eztabaida bat. Eta gero, zuk aipatu duzu, eta nitzako esanguratsua da ere, gainera, Gernikan bizinaz, eta últimamente hori baitere izango da gure elementu nagusi bat, turismoari begia eta bar, baina turistifikazioa, sortzen duen eredua, dauden politikak zenolaitan jartzen dituen, makroebenta hauek zer reklamo funtzio betetzen dute, laster etorko dia San Ferminak, eta eztabaida hori baitere Iruñan ego badago, ez? Hor nik uste dut badago dela beste eztabaida batzueneko pendiente ditugula, ez? Hartzen ari duen norabidea, ez gaitu askorik ezberdintzen ez dago pentsatzen badugun ere, beste gainontzeko, ez dakit, Europa mailan egon daitezken beste fenomeno batzuekiko, Mediterraneoan egon daiteken erekiko, eta horrela, ez. Eta hor nik uste dut tentu zibil bergarela, ze guk daukagu aldeon bat, nire ustez, eta dala, bestelako zona batzuetan egon diren masifikazioak, egon diren jokabide oso, ez dakit, gehiagizkoak eta barren ondorioak ikus ditzakegula. Oraindik orain gurean, neurri baten badago, baina ondino denborarekin gaudenean, ez? Iruditzen zait, inteligentiago izan marko inatekela, ez, horrelako jokabidetan. Hau guzti esan da, nire kontraesan baitere egongo da, ez, badaki dalako baitere, nire inguruan baitere, turra, eta ja montatzen ez dakizen bat gauzak, eta ez, badago horren inguruko nahiteko, ez, saletasunaren nahiteko espresio bat. Eta nik uste dut, zorionez gauza hon bat adiraziko diogula munduari, eta izango dela, herri bat garela, herri bezala,
izaten jarraitu nahi dugula, eta seguramente baturra baina batean ikusiko da zaletasuna, ikusiko da naziotasuna, ikusiko da herri baten islada, eta ikusiko da baitere bereiztasun batzuk baitere baditugula, ez onak ez txarrak, baizik eta propio egiten gaituztenak. Eta hori maila batean munduak jasotzen baditu, gaitzerdi. Eta honekin hemen utzi behar dugu solasaldia, eskerrik asko Ibon eta Maialen, gurekin gaur hemen izatearen, eta orain jarrian eguneko albistekin bueltatuko gara.